Biak Nafarroako bufoietan hemen berri freskoekin gatoz, eta energia freskoarekin ere espero dut, ezta? Fresko! De fresko, Oskar! Hori, ba... Fresko ez du, Ui, la txura potara ja bota du mikroa. Bera eskapatu da. Hau ikusita eskapatu da. Gravitatea izan da, gravitatea. Izan zitek. Fresko gatu eta fresko hori bai dela sano. Ez dituen bero horiek eta... Claro. Fresko gara. Fresko gara eta fresko emango diot. Denborari ze bestela zait. Fresko. Oso, dio. Oie, ez depena ez duzuela Subway izena, ez? Ez dakatu ez dizu eman, Eman diot. Bai? Bai. Bai, jazta. Asistentea. Asistentea, nina alde, denon alde. Claro. Oie, esaten nuena, ez depena ez duzuela Subway izena. Porque bakizue, horrengo berrian, ikusiko duzue, Subway izena duterentzat, Subway sandwich kategori, ematen dizkiela sandwichak doainik. Hombre... Akera daiteke? Hori ikusi beharko litzateke. Ez ikusi? Bai. Nik bestela... Zer duzu edokatela truko? Bueno, a ver... Hombre, truko publizitate. 30 izena baduzu, ongi. Trigésimo, zergatik? Aprobetxatzen duzu, aldatzen duzu. Zaila, oitutan zaude izen gogor batetara. Ah, claro. Zuguai, ze moderno, ez? Trigésimo no zentzen, berreitona ez dakitzen. Claro. Eta gainera, sandwicha bai, baina... Bai, ditzen da trigésimo. Ez dakit. Exagerazio bat izan. Baina izan daiteke, Daude Uste du, muskulo baten izena. Trigésimo? Edo... Es como 35, ez? Hogeitan mapikoren garrena. Baina hori trigésimo jauna, ez? Trigésimo jauna. Oso jauna, ez? Trigésimo. Eta bere diminutiboa? Trigesimimito. No, trige. Trige. Bueno, pues Subway Soup, ez? Sap. What's up? Sap. What's up? Sap. Baina hori katalanez badakizu, you know. Saps. Pues begira igual Katalunian, ez? Saps, Vale. Baina ni hori gabe, zen truko, etzen denera, uste zozketa bat egiten dutela, ez? Gainera, bai. Kontatzen duzula, ez? Eta gero... Ez zaizut oso eta... Bueno, eta... Baina gongo da jendea egingo duela, Pero fijo, hombre, ni kategorian egongo anitz, eta ez baldin manuke jateko, egingo nuke de una, vamos. Ni horitzen naiz, Edimburgon zutela kafeak, egunero jartzen zutela haien, zeraz, arbela bat zeukaten horrela kanpoan, eta jartzen zuten, zure izena, Jana edo, jo que se, Houston baldin bada, kafe bat oainik. Edo ez dakit zer, zure izena... Gu jartzen dugu edana. Ez, pues... Ni joango nintzateke Jana baten, denei baten bila, eta... Ni Jana. Ez? Hombre, kafe baten gatik, zen lana. Bueno, baina... Baldin bazaude eranik gabe. Bai. Hombre, honekin egia da, baina etxe hau ez dago Iruñan, ez? Eta hori da bigarren movida, ze klan, imaginate, legurriak gurtzen zuela hau, eta aldatzen zu izena, eta ez duzu baina, no, joan behar nahi. Bai, hori da. Porque Subway, claro, Subway hemendik ez dago. Ez ikusi. Eta ez ikustea nahi jo. Bai. Bueno, denetari dago hemen, Starbucks, McDonald's, ez dakit zer, osea, que... Guztiok doainik, osea, nahi badut, eta betirako. 10 hartu, betirako sandwichak doainik. Ez dakit, egongo da klausularen bat seguro, ze gainera dago horrelako zozketa bat, eta... Zozketa dago, eta gero dago irakurri nuen zenbaki bat. 50.000 euroren dolako zenbat, hori da, negozioa trakoia egin edo zure... Edo herriko festetan. Edo lagunentzako, karo, beste hori, lagunei egin gonbidatu edo, nahizela Subway. Hostia, Subway lehenengoa, Subway. El guai, bai, total. Baina ze, eta itxusia da izena. Ez da dain goxoa gainera nik uste. Eta lortzen duzu hori... Izen horrekin. Hiri berean egotea, ez da, berreun Subway, eta nola ditzen zara, eta Subway, eta... Tuna, gainatu zintuzten zure... Claro, baina zu Subway izan behar duzu bakarrik deneian. Gero esan dezakezu zarela 35. Claro. Hombre, orduan funtzionarioak eta horiek, Claro. Baketxa, nola ditzen zara, Pua!
beste bat. Baina gero alda daiteke ere berriro, Baina, ja. Hombre, urrengo promoziora arte, igual. Izena alda daiteke nahi duzun edo ez. Baina nik aldatu nuen adibidez Oskar neukan zerekin eta jarri nuen karekin, eta eskatzen dizkizute agiri batzuk bermatzen dutenak, zuk izen hori erabiltzen duzula edo zentzu bat daukala, adibidez nik udaletxean karekin neukan jarrita zer, eskatzen dituzte, orduan nik uste hor behar dela, ez dira, justifikazio minimo bat, hombre, 30, hori bede igual, hori bakarrik originaltasuna gatik. Kostatu zaizu etortzean, osea, horren dela hori urte zure zain, hartzen duen nortea etortzeko. Pues oye, konortea galtzearen arira, ezagutzen duzue ikusi duzuen noizbait jendea intxaurrak buruarekin? Nik ez. Nik bai, eta esango izu gehiago. Non? Egunerokotasunean. Baina, gure, beste bazkari afari izan dira herriko elkartetan, ni hori, 20 urte nituenean jokatzen nuen musera Rosli batekin eta patxaran kopa batekin. Zer da Rosli? Rosli da puro bat. Puro natzkarri bat. Bai. Usain. Erretzen egiten bat, ni nator, ni badaukat lehen aldi. Historia ilduna, Historia ilduna daukazu. Bueno, klasikoa. neni musa usaintzai pila bat, Neni musa usaintzai pila bat. Puroak ez. Eta patxarana. Giro horretan, beti bazen momentu bat, nik uste noiz saiatu nintzela, baina azkar etxi nuen. Nire hori pelotan jokatzeko ere nik beti gomazkoa. Ostras, minaren tolerantzia ez dago. Bai. Garbikaterekin bai, baina minarekin ez. Minarekin ez. Ez que Oskarrek esplikatu zigun aurrekoan, garbiketaren asuntorekin, zeukela nahiko tolerantzia handia. Desorben horretan. Ez que zitzaidan barruan, betirako. Ira, esango duen dire semeari, Jose tolerantzia dezu. Zikinarekin. Eso tolerantea. Bai. Hori, modernoa, tolerantzia, ez? Haine dago, baina minarekin ez, orduan, bada kirol antzeko bat, segun ze edo bada ez, puskatzen baditu zuen txaurrak buruarekin, ojo, eta baldin baduzu gaitasun hori ez da gordean edukitzen, Hombre, erakutsi erakutsi nahi du. De hecho, fijatu honetan, Guinness errekorra irabazi du. Eta 73 intxaur zenbatetan? Uste dut minutu batean. Bai. Osea, eta odola. Odola, bai. Hori da pixkate extreme, ez? Extreme. Baina, nahi kontu, 200 piko minutu batean, horrek esan edo segundu bakoitzeko gutxienez, lau. Ez da git. Bai, eski bit, jo. Hausiko gotea minutu batean zen, baina nik uste baietz. Bai, minutu batean. Abuztuaren 14an, Indiako artista martzial batek egin zuen. Baina niri, grazioso nahi iruditzen zait, nola azpian, ez dakit bideoan ikusten den ongi, baina jartzen du intxaur guztiak ez dakizelekutara eman ziren, nola ONG baten buruko atera eman ziren. Horrekin... Ez que Guinness bada. Guinness bada, eta elikatu daiteke poblazio kopuru handi bat. Bai. Horren lan egiten du hori, California, honetez California edo, ez? Izan daiteke promozio edo egiteko, ez? Izango du horrelako... Denetan Eda rekor bat, Guinness rekor bat, hori kokatu behar dugu, bere markoan. Ez da astokeri bat,
Sagardotegiko gau batean, ez. Hor, eramaten du dirua, uste dut, eta betiko rekonozimendua, ez dakit. Eta igual, bere gizartea zerbait... Betiko marka. Bat egin duen norbait? Ez? Nik ere. Baina bai badaki daudela sogidea rekora erraro eta... Bai. Badu, bueno, novela zen ez, badagoela diru bat eta diru horren interesekin sariak ematen dituzte. Nondik Guinness nor patrozinatzen du? Ja, ez dakit. Pues izan daiteke. Ez dut uste. Ez dut uste. Ez, uste dut lehenagotik. Bai, lehenagotik. Baina badago liburu bat hor. Bai, Guinness rekord guztiekin eta... Baina oso gauza arraro, kurioso. Bai. Nik esango izan, nire herrian ere badagoela Andres, da bandi bizi da, berak ipurdiarekin puskatzen zituen. Beitu? Ba, mozkortzen. Ostra, eta zelulako ipurdi... Bilugarria, Bai, ipurdi potentea eta indartsua. Koksisarekin. Ai, zemina. Bai, baina Andres zen hori mozkortzen. Bere laro, urdun 70 piko izango zituen, baina... Eta lurraren kontra, hau minazo. Eta ze harina, ez? Bai, eta... Bai. Nik usi duena da, hori egiten dute bitpordearekin, nik ezin dut egin, ez apurtzeagatik, mugimendua ere ez. Bai, hori hankak zabaltzen zituen, pixka bat, belaunak ere hori, zen, horako momentu kurioso, maten zuen puskatu behartzela, baina ez, intxaurra puskatzen zen. Joder. Andresen koksia. Andresen koksia. Hori rekorra. Karo, izan barko ditzateke... Zeri koksis, ura ikaksis. Aha! Eta zer ikuksik gura ikaksiz, zer erakutsiko diguzu gaurkoan, Oska? Hene sekzioan, hemen nator berriro. Ze ongi, ze suerte. Eskerrik asko zuen, belarrigatik. Azkenean nik hau egiten dut, netzako terapia moduko bat da, ere? Azkenean bizipenak ateratzen eta jartzen ditut. Ja, plazaratzen dituzu, ez? Eta balio dionarentzako, eta nik kontatu nizuen aurreko sekzio batean, nire DJ-aren ondorio edo barituela hor nire trauma batzuk, eta orduan horretaz hitz egiteak hor egiten dit. Oie, maravilla. Hor egiten dit, orduan nahi dut egin, baina ez dira dena traumak izan behar. Hombre, esperientzia honek ere. Estudio sakonak egin dituen, orduan partekatu nahi dut, nola egiten da Spotifyek eta egiten du zerrenda, 50 kantu, ez dakizer, nik kontatu behar dizkizuet, ze kantuk funtzionatzen zuten beti. Venga, dale. Ze ondo. Ez da ere batzuk esango dut, noski ez gauza hori, baina nik esango izpen izter erabiltzen nuen, eta egin dezakegu joko bat. A ber, bestela ez, baina zuk kantu horietak esan bi gezurra dira eta bat egia, temazoa eta bi gezurrak, eta ea guk asmatzen dugun. Bale, asmatzen da. Zein funtzionatzen zuen? Bale, oso, bira, venga, orduan, hasiko naiz esaten. Ekitaldi, onena denen artean zen ezkontzak. Ezkontzatan, mundu guztia zegoen pozik, zegoen normalean gero propina ematen zuten. Bai, maravilla. Ordutegia ona zen. Ezkontzak, orduan ezkontzan, lehenengo zen balsa jarri behar zen. Orduan, eta gehienak euskaldunak ziren ezkontzak, orduan hor ze kanta uste duzu. Primatia loiolan. Bai! Beti funtzionatzen zuen. Oso ondo! Orduan, hor badago zerbait oso emozional Bai. Eta gero hortik egin behar da transizio bat baina ezkontzara. Orduan, hori eta gero behar da beste kantu bat ez duena puskatuko sortu den emozionalidade hori, baino eramango duena ja pixkat bodaren espirituran. Ze kanta uste duzu hor izan? La barbakoa? Batia loio, laba... Ojo, altxokea... Hori pixkat aurrerago, Batean bakarrik berak eta entzatzen, jode, goatzen guztio da. Barbakoa, ez da erresa, esango dizuet mexikana bat dela. Eta da, zen Rocío Dúrcal, me gustas mucho. Begira. Zorra tin, pin, piribiribin, orduan ja denak esaten eta joaten ateratzen bat besteari, venga, novianik, ez zuen faiatzen. Eta ja hori ja martxan zegoen. Hori martxan zegoen. Eta gero beste batzuk ezkontzan faltatu ezin zirenak. Pajito el chocolatero.
Bai, perriotxo bat izan behar da, punto álgido, bai. Momentu bat, eta badago kontakto handiena. Eta deka, hori da orgia momentua. Eta horze den hori koreografia, ez? Bai. Rainerarena! Bai. Eta hor, karo, segun nik mikrofonaz asko erabiltzen baina batzuetan bai, eta hor dani guazen, eta orain eskua hanken atzetik... Bai. Zirkoa, bai. Hori, baina batzen adibidez beste bat faiatzen etzuen nahi zen, tuti, mamma mia. Beste klasikoa. Ezkontzatatik kanpo horrek etzuten hainbeste aldi. Bai. Oiek, eta gero ja, pupurri baina. Oiek jartzen baldin bazen dituen hori zen asegura. Asegurau. Bueno, orduan, gero Euskal Plazak zoden, herritako festetako plazak, ez? Apuro batean, pin, baina bat faiatzen etzuen nahi inoiz zen. Esan hiru. Sarri, zortzikoa, eta... Zortzikoa dantza nazionala. Baldin badago pizka, hola pizkatuztu, azten baldin bada. Handik eta hemen etortzen da jendea, eta horrekin ja. Ze fuerte. Eta 15 minutu doi hauten badu, hobe. Eta bazen berzio bat Jalisco bandek egiten zuen, eta egiten zen Durango, Arotza, horrekin ja, salbatua zegoen Euskal Plaza, bai? Orduan, fandango harinari, zazpilauzi, horiek ere. Baina, gero Euskaldunak ere badugu, gehienak egon ginen Mallorcan, noiz bai, edo salon, orduan beste bat faltatu ezin zena. Diritaratai. Saturday Night or nada, Saturday Night. Orain, Aitanak atera du abesti hori bertsio bat. Con las babies, quiero bailar la noche con las babies. Osea, que imaginatu, hango hori orain a tope. Hori klasikoa, eta ez da, nola gozan zaizkigun horrelako dantza horiek direna, ez tin, bestaren ondoan, la formazioa. No rompas más, beste bat, ez? Hori zen beste bat, beste momentu batean, hori giro ruraletan ere asko. Bai, ez que da puntu rurala, baina tejanoa. Tejanoa, bai, karo. Hori. Baina, bueno, horiek ziren, baina gero, noski euskal kantak ere jarri behar ziren. Bai. Eta gauza zegoenean horrela, entakitzen bat zegoen bat, oso gutxitan faiatzen zuen, esango nuke ia inoiz. Kortatu eren zerbait? Bueno, ez que nik uste sarri nahiko errea zegoela, ez hori orduan zen. Ai, birz eta porrotx! Maite zait. Ostras, baina abesti hauek dira? Bai. Epoka konkretu bateko temazoak, osea, rollo, epoka konkretu batean zure herriko plazan entzungo zenituzkein kantak, ez? Hori, zure epoka... Nila gari horretan ja ez nengoen kaletan, eta niretzako ere izaten da, Ez que oso berezia da besti hori. Kanta horrek egin. Maitasuna besti politena da. Ekarpen Eta baiasuak egin behar. Oso inoxentea da, baina operritza porrotxek ekartzen zuten. Maite zaitut, ilargiraino eta buelta. Maite zaitut, desartearen da. Eta pila patata tortilla. Patata tortilla, inmorsioa dago patata tortilla, ez? Bai. Orain Gorka Orbizuk, bere disko berrian esaten du, elkarri I love you esaten diogu, maite zaitut batek beldurra ematen digulako. Wow! Ez que Larraun hori asko egiten du. Larraunen hori asko egiten du. Baina nik uste da euskateko, I love you, maite zaitut. Orduan, hori zen, temazo bat, gero bat zeukaten beste kalejira bat, tago, kalejira ziren beste gauza bat, zela faltatu, eta bueno, pues, nik uste, hoiekin Euskal Herrian DJ-ne baldin baduzu izan, ja, baukazu gitzagin, da gero behar duzu pixkat osatu, misteria erdia egina. Da, paranoia, pixka bat, modaz pasatzen ziren, jaloteak ere beti, hartuak ziren, oso maitatuak. Klasikoak dira ere. Klasikoak dira. Barrikada bat ere,
barrikada... Baina no hay tregua, no hay tregua, baina egia da, karo, hori... Hori ja, azken momenturako. Bai, eta ere batzutan, badut, erre egon daiteke kanto, eta kanto hori ere segun ze herritan girotan... Bai. Bueno, gero bat zegoen, beste asunto zail bat, eta zen, beti zeuden patxangeroak. Orduan, karo, hiei ere, eman behar zitzaien jateko, ez? Baina nik ez nuen nahi, Bisbal, eta lagoak ez nuen, orduan banitu... Karo, patxanga orduan zen Bisbal. Bai, hori irratia entzuten dutena. Bai, eta eske asko aldatu da. Orain zarete Aitanarena. Bueno, Aitanani ez. Akusatu zaitu. Ez que, atea du... Ezagut, nik badakit hori existitzen dela badakit, baina... Ez da nire... Orduan, patxangarako, orduan, bazeuden batzu, niretzako erdi onargarriak zirena. Batzen. Bueno, ez que da ere hor mugatu orduan. Love is in the air, batxentaren gatxena, baina, bueno, hori da, abarene. Intxotu zen Luis Benkasen zen plazan. Ziruñeko zen plazan. Zerekin? Entierroen momentu lehenago, jartzen dute hau, eta jartzen dute Kamera! Camkiss, bai. Ba, super polita! Iruñako entzierroan. Zenbat aurreratu den. Bai, orduan dago jendea igual dago bat, eta... Ja. Eta gora hartzen du beste bat, eta gero... Ba, denetarik, eta da super divertigarra. Bai. Eta beste horrekin, bai. Lo izen dira, ne gustan zait lo izen dira. Ez que da ere hori, berdina, mezua, eta daukak... Txun, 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 love is in the air! Claro. Zaitut oso guztoko baino. Badago beste bat, ez nahi zoritzen orain. Gloria batena. Gloria! Gloria da kantatzen duen. Gloria Gaynor. Eta, ambiente tabernetan oso afamatua dela. Eta da, It's raining man. Aleluya, it's raining. Hori bai, Gloria, bale, bilatuko dut. Bilatuko dut nire eta... Venga, bale. Bai, hori. Ez que hori, egon gaitezke izketan, Ja, tope. Nola ez aipatu, momento de la liberación de la... Izango ez pixka gaiztua, bale? Momento de la liberación de la mujer. Bai, noiz zen, noiz izango da, dira. Ba, plazan zen, rituala zen Rafaela Carrà. Ah, hombre, a ver. Azten zenean. Para zer viene la... A ver. Orduan sortzen zen borobila. Emakume borobila, hori zenak eta markaje pixka bai, orduan zenak denak zeuden itxoiten, zitezkura, zara markaje eta denak itxoiten momentu hori, eta explota. Baina, hobeto da, para hacer bien el amor hay que venir su. Hori, Para hacer bien el amor hay que... Entzuten duzunean, nazten denen, eta ja esan ez. Eta ni beti abesti horrekin beti pentsatu dut. Ze egoalderi buruz ari dira. Bai. Ze egoalderi buruz, Igual iparralde eta egoalde. Europako egoaldea, ez? Italia, Grecia, Francia, eta Espanya. Baina hori ba, Euskal Herria hortxe sartzen gara, ez? Euskal Herria... Hortxe, tekniko. Ni maite dut Rafaela. Ni, orain konfesio bat egingo dut. 12 urtekin, nire eskolan irabazi nuen playback txapelketa bat. Mamá, dame 100 pesetas porque América me voy. Hortik. Ateratzen ginen, billete bat hemendik. Mamá, dame 100 pesetas. Ke guai! Dauka kopa, nire bizitzako trofeo bakarra. Ordu, baina hori. Rafaela Carràrekin. Nos beitu. Maite dut Rafaela. Ze guai. Ze makina. Eta inbeste gauza orduan. Pues bueno, oiek, gure lehen aldian oiekin ibili gara gerora, ez dakigutan ikuste pixka bat iraun dezaketela, orduan, izan daiteke. Hortxe dena den hori, nire beti ez formula berdina, gauza berdina, bizkanekatu nintzen. Karo. Beti berdin, baina hortxe. Ni ja nire karpena egin dut, ja nire semean jakintza. Ez que zure eskontza, zen bere eskontza, bere plaza, bere momentua, bere enroiatzeko momentua, bere eskua sartzeko. Eta zu zaude tresna bat. Zerbitzera. Medium bat. Horregatik utzi nire. Claro. Medium. Ba, baita ere,
Zu bezala, badago zenbait jende ere aspertu dena baita ere, pues badakizu mailu klasikoetaz. Zu aspertu zinen klasiko horiek jotzeaz, pues zenbait jende aspertu da mailu klasikoetaz. Eta orain sortu dute... Baita, bueno, dago ere jendea, inoiz ez dugula hartu maiorik. Ez duzu inoiz mailu bat hartu? Ez. Venga, claro que sí. Bai. Zeba ez? Ez Oso, beragan, ez du sentitu gogoak hartzeko. Gogoa ez. Igual, formotako mailuak, bai. Pues ez da. Badana formako mailu bat. Zestu duzu? Hartuko zenuke? Guazen ikustera. Bai. Forma ontakoa? Ergonomikoago da. Ergonomikoagoa da. Bai. Hartu dezakezu gainera, eskua handia baldin baduzu, leku batetik. Eta txikia baldin baduzu, igual ez, beste... Claro. Bueno, iruditzen zait. Maravilla absoluta. Bere ganatzen dut, bai. Hori bai ez, Erakarri nau. Erakargarria, Erakargarri egin zaizu, ez? Bai. Etxeko hiltzearen jabea izateko modua. A tope, pues bai. Pues hori egin dute. Badana formako mailuak eta biral bihurtu dira, Argira saltzen, vamos. A tope. No me extraña. Propagandarako, Etxeko Andre. Etxeko maiorik hartu. Hau da zure momentua. Balio du hiltzea sartzeko eta hortik aurrera zure esku. Zure imaginatzearekin jolasteko. Ni jarriko nuke tximenaren gainean. Tximenaren gainean. Sopolita da. Sopolita da. Puteroa. Bai, edo neceserrean ez dakit. Bidai portxa. Ez ahaztu mailuan, benetarako balio. Ni nire mailurik gabe. Ez noa inora. Olioa garbitzeko. Nori atera du hori? Nori izan duen treben. Pues es que Japoniakoak dira. Iron Factory Ikeda, Hiroshiman daukate. Eta bai, es que Japoniarra daukate horrelako sormen ezberdina. Baina, alde batetik bestera, alde batetik dirudi erotzeko daudela, baina beste aldetik dirudite... Hori, eskain konzentratuta gonda oso fokalizatu daude. Claro. Gutxirekin Atera gabe, ez dut ateratzen irlatiko. Claro. Gutxirekin hori beha, pentsatu ezaketela modelo bat, ez neurriak hartu eta miraki dute, azkenean naturak egite dituela diseinurik... Egolkiena. Eta igual hobeto da, Fijo. Andrea. Gainera, handiak. Potencia. Punteria. Pues a tope. Baliozu eman, hola, goitik bera. Claro. Modu ezberdinak, ez? Es que Japonien daude, te lo juro, a tope. Hau da egin duten gauza bat. Eta hau gustoko baldin duzue, igual urrengo ere gustoko izango duzue, eta gainera ere eraman dezakegu ez dakize beste eremuaren batera. Ze badago taberna bat, mailuak ez, baina bat dizkizela, zaplasteko batzuk gola, por la face. Por la face, es que, bai. Guazen ikustera. Ikusten duzue? A tope. Igual mailuarekin egin marko lukete, ez? Mailua hartu eta bi batean, ez? Pa. Edo mailua ez dakit nondik sartu. Intxaurraren gizona baino gerrago. Claro, intxaurraren gizona baino gerrago, bai. Eta ginez rekorrik, Ze herria diren, Japoniako zagarotegia. Pum, plaza! Eta mailua atzetik. Ai, Dios mío. Bueno. Bai, ze. Baina, a ber, funtzionatzen baldin badu. Bai. Jendea joango da. Begira. Jendea joaten baldin bada. Baina zertarako? Zertarako? Zertarako jaso ostiak. Baina, begira, ez osa ikusi La Resistencia, ben Espainia egiten den programa bat, La Resistencia. La Resistencia egun batean, gonbiatu dituzten, bi pertsona, ora komiko famatu batzuk, eta esan zuen aurkezlea, oie, nola usartuko da igotzera eta hau eza plastiko batera matera? Eta jende guztia, ne, eza giror eza plastikoa, ni. Eta egon ziren bolondres moduan, hau eza plastiko bat jasotzera. Osea... Baina telebistan agertzeko. Bai, pues hau izango da, como... Motivazioi... Pues guazen kuriositatez. En plan, egitute hau, gauza barraro hau. Pues katuak laztandu baino, pues eza plastiko batera ban. Pues ni ezagutzen nuen nire Aelea Paintzegi pelukero bat.
Ilea paintzaile bat. Ilea paintzaile bat, eta esan zidan behin, hori zegoen mosten bitartean, gustatzen zaiola, emakumeak, bereikin enrollatzen ziren emakumeak, zaplastadak ematea berari. Baina bera zen, tormon bat, oso handia. Eta gustatzen zaio, zer zorrarazten zitzaien emakumei. Vale. Ematea. Eta nik esan behar dut, nire esplorazio propiotan, lehenago minarekin zen beti ez badazpa ere, baino momentu batzutan, minaren esplorazioak ere oso interesgarriak izan daitezke. Hombre, a ver, Ipurdi, ostia hori, beste klasiko, hori niri, hemen pribatuan. Hemen pribatuan zio, kamera singuratuta. Hora interesa ikusten ez duela, nire gustatzen zait. Hombre, hori ja pasatzen ez zara, Baina, Zu zer diozu, Oskar? ziniko batzu. Bale. Nik ezagutu nuen, gustatzen zitzaiona, pinzak jartzea. Pinzak. Pinzak, eta pinzak, gainera hori definitzen zuen oso ongi, esaten zuen, hasieran mina meten duela, gero hainbestez, baina hor gelditzen zirela, orduan gero pinza ikutzen, alegia horre, sensazioi dagokio. Gorputzarekin harreman bat berezia. Bai, eta bueno, imaginatzen dut nik Japoniako tipo estresatu bat, hor bere bulegotu, eta badoa eta pizpazta. Hemen? Bai, nire semea bezala. Bai, hori da Madre Santo! Hori beti egin izan da. Aurre estresatua, bi hostiak. Gratis! Begira, hau, joaten ziren pertsonak esandako gauzak, ez? Langileak zenbat eta gogorrago jo, orduan eta aseldatuagoak, ez, lasaiago, jartzen ziren bezeroak. Ez ziren asertzen, baizik eta lasaiago zeudela zirudien. Eskerrak ere ematen zizkioten jotzen zituen pertsonari. Osea, quiere decir, zen horrelako zentzunen batean, ez? Hor pixkatu ala joan eta eta uff. Bizagutzen nuen lehenengo sexop, Iruñako lehenengo sexopan lan egin zuen bati. Eta kontatu zidan, badagoela jendea, ikusten duzula trajes jantzita, eta pintzakin titipunut. Oso ohikoa da, pintzak titipuntaren asuntoa. Bulegora joan, eta horrekin jarruta. Hori jarrita bulegoan? Bai, trajekin, edo igual vinilo traje batekin, eta hori, zu ez dakizu, kontatzen zidan, ez dakizu zen, eramaten duten barrutik. Claro. Bueno, eta jendea orain daudela ere, bueno, ez da minarekin zer ikusia dukena, baina bibratzaile horiek esaten dituzula alduan eta beste pertsonatek kontrolatzen dituela? Ezagutzen dituzue? Ezagutzen, baina hori iruditu zait pixkat joku bat da, baina berriro gizona kontrolatzen, ez, emakumearen... Hombre, igual uzkitik ere sartu dezakezu. Hori. Izan daiteke, baina uzkitik nik uste ezin dela sartu, ezin delako atera. Badakizu uzkierekin jolasean izan bartela idenela oso, ez? Ze ez da berdina, ze hor egiten du hola, ez da hain erreza, ez da nik uste hori uzkitik ezin dela sartu. Baina, bueno, edo izan daiteke bineska elgarrekin, osea, ez du zertan izan behar gizona. Hori burratu horrek zitzen ez, baina nik uste emunekin mezu bat eman nahi baldin badugu, edo eman baldin badaiteke, badela euskaldunok eta japoniarrak garai berri hauen aurrean, agian orain arte izan ditugu errealitate mental batzuk, osasunari eta plazerrari buruz, baino garai ona dela dirudi begiratzeko, probatzeko bakoitza bere ritmora, bere urrats, bere gauza txikiekin, ikusteko, beti ere hori batzu dira. Bueno, beti jakinda minik egin gabe, minik seriorik egin gabe, eta bestearekin pasatu gabe, baina... Eta esaten duzunarekin hori berriro gizon, emakumeekin, eta nik uste du dagoela mundua, eta gero dago sexualitatea. Eta ni pentsatzen dut, sexualitatean balio duena, ez du ezer balio izan ahal, ez? Adibidez, pues igual ni naiz jupi bat, ejecutiba bat, superpoteretsua, baina gustatzen zait, oean, pues izatea bigarrena edo edo aldrebes, igual naiz, pues hori neska bat, eta gero naiz una diosa del sexo.
Hori, eta uste dut hori da, sexu da beste unibersoa eta ezin da neurtu. Eta orain nahi dute neurtu. Sexua gizartearen arauekin. Eta hori iruditzen zait arriskutsua. Eta puritano punto bat duela. Nik uste bai, interesgarria dela hausnarketari non ikusten den jarrera batzuk badaudela mundukoak non eramaten diren fotokopiatzen diren sexuan, ez? Normalean hori gizonen botereari dagokio edo eskema batzuk, inkluso gizone beraiek sinisten ez dituztenak, edo zitugunak. Orduan ikusten hausnarketa hortik dagola, ez? Alegia ez fotokopiatu ezer, eta ikusi eta sentitu eta probatu, aldatu, eta bueno, beti ere mesederako, ez? Eta beti ere asko zainduta, emozionalare kontuetan izan da, bueno, asko. Igual asko dago kolpetik Euskal Herriako, ze urteetan gaudu 2024. Baina ez da zaila, ez? Pentsatzea da... Nik uste dute oso denbora... Nik uste dute, adibidez, Nafarroan, Elizaren kontua, azkenean izan da 500 urte gauza bat. Nik uste dute, resuma izan arte, Eliza izan den moduan, Orduan nik uste dut hori harimarentzako eta 500 urtez dira ezer. Osea, gu daramagu barruan basati bat. Bai, total. Ere, basati bat ere. Bai. Bueno, pues equipo, pues primera, pues falta zaigu azkenengo sekzioa. Oso ondo. Zer ekarri diguzu gaur? Mesedez sintonia. Sintonia. Bueno, pues jarraitzen astrologiarekin, hasi ginela beste saioa... Hora, traje bera ekarri duzunean esan dut. Bai, eske hemen atirata eta Urano-oranoa. Perfecto. Urano, bai. Jo bortatu nintzen eta honen berriro joan. Claro. Pues hori, horrekin jarraitzen beste klasiko, ez? Hau da pseudocientzia, esaten dute astrologia pseudocientzia dela. Baina, ezagutzen duzu astrologiaren historia pixka bat? Ez. Bueno, pues, astrologia asmatu zen, esaten dute ja, orain dela 35.000 urte zegoela, zurekin pixka bat izaten duena, ilargiaren zikloren gauzak idatzitak kubala zuloan. Osea, hori astrokin zuten harreman bat. Eski, ilargia bai dela internetek gabe eta telebistari gabe, bazkenean zer denbora pasa behar, eta bai... Zero azkenean, pues hau, hori, lehenengo erlojoa izan zen ilargia, ez? Pues hor. Baina, astrologia 4.000 urte ditu. Eta esaten dute hasi zela Babilonian, ez? Eta adibidez Babilonian egiten zuten moduan, egiten zuten adibidez, erregeak hiltzen direnean, hautatzeko beste bat, edo uhaldeak pixka bat, ikusi zuten uhaldeak eta ilargiaren mugimenduak zerbait harreman bat zuten, eta hortik etortzen da astrologia, azkenean dela zein influenzia duen munduan eta gurean, ez? Hor hasi zen pixkanaka. Eta denbora hauetan, adibidez, Babilonian, astrologia zuen oraingo zientzia puntu batzuk eman komunean. Adibidez, oso objektiboa zen. Osea, ilargia, ez dakiz zer, ualdea, ez? Gero, askea, ez zuten baloratu, ez zuten esaten, zientzia bat bezala, informazio bat eta kitxo, ez? Gero ere zituen arauak ezagunak, ez? Eta registratzen zuten, eta badaude horoskopo asko tabletan mantendu direla, ez? Eta, garaiko egunkaria, ez? Sagitario, Sagitario, beti bezala, gelditu zara azkena tabernan. Beti itxoiten kriston ez etorriko den, baina oraindik ez izan pesarik. Gero, hombre, hortik, nondik etorri zen gure gana, Greziatik, ez? Eta Grezia herria niretza dela zoragarria, ez? Niretzako bezala, eta niretzat izan da asmakizun bat, gaurko asmakizuna, erabiltzen zuten divinoekin kontaktuan jartzeko, baina zer da divino? Nola definituko genuke divino? Rafaela Carrà, adibidez, ukaezina, errepikazina... Alako lilura berezi bat duen... Baina asko handiago dena, ematen duena behiratu eta txiki bihurtzen zarena bere handitasunaren aurrean. Hori da, unibersoa, ez? Kosmos, azkenean, zu esan alduzu, jaingoikoa, edo esan alduzu unibersoa. Jartzen zara izarrak ikusten eta baina ni nor naizen.
Pues horrelako gauzetarako erabiltzen zituzten. Eta ere, bere barrua ezagutzeko, osea, kanpora eta barrura ikusteko, ez? Eta gero, erromatarren momentuan, erromatarrak beste zientziarekin harremana zituzten, ez? Beste modukoak ziren, nahiz eta horren irudi oso berdinak zirela, ez? Eta lehen momentuan ziren emakume zaharren kontuak, ez? Eta bazegoen herri bat, kaldeoak, asko Babiloniatik etorritak, asko jakitzen zutenak, eta emakumeak bere gana joaten ziren, gauzak galdetzera, eta tipo serioak idazten zutena, farra egiten zuten emakumeen gana eta kalderoen gana eta dena, ez? Baina, kasualitatez, badago astrologo bat, deitzen zela Claudio Ptolomeo, eta bera... Claudio Ptolomeo, parrandan atea. Ptolomeo! Orain zubai, deitzen da, orain zubai. Zubai, Ptolomeo. Ptolomeo. Pues bera, horoskopo hobetzeko nahian, asmatu zuen oso hitz importantea. Geografia. Orduan, gertatu dena astrologiarekin, izan da, iaia 16 mende arte, beste zientziarekin egon izan duela harremana, eta hobetu da, eta lagundu du beste zientziak aurreratzeko, eta parte hartu du. Geografiarekin harremanetan jarri zen, Ptolomeo jarri zuen izena, Ptolomeo momentu hauetan oraindik ez zen ikasten lurra, eta bera jarri zuen, hasi zen horoskopoak bilatzen, hasi zen, behar zuen mapa hobeago, ikusteko gero, zeruaren mapa. Beitu, azkenean esaten duzu. Bueltan. Ezin da esan duzu. Astrologia ez du esatarako balio. Nora zoaz hortik. Beitu Ptolomeo, hori da. Eta, gero, Indian, Persian, Islamen asko sofistikatu zen, eta asko aurreratu zen, eta Islametik etorri zen Europara, eta hasi zen, adibidez, unibertsitateetan eta... Ikasten. Ikasten ez, baina adibidez, bazeuden zientzia batzuk ez nahi zoritzen ziren, nola banatzen zituzten ikasketak Erdi Aroko unibertsitatean. Zientzias mixtas orduan, etzakiten ez informatika, informatikus, retorika, ez dakitzen, eta planetarekin harremana zituzten, eta medizina, adibidez, bazegoen Jupiterren gaixotasunak, eta ez dakiz zer. Eta, hor zeukan harremana, ez? Eta, adibidez, badago gauza bat, Galileo Galilei eta Kepler badakizue izan zirela oso jendea famatua zientzia aldatu zutenak, ez? Astrologoak ziren. Beitu. Bai, orduan, hori. Bere importantzia du astrologia, ez? Eta baten agertzen gara 16 eta 17 urtetara, eta hor galdu zuen bere orea, astrologia. Non etorri zen? Bai, zuek 16 mendetan. irakurri duzue... Horror eta sorgi... Caliban... Bai, en la bruja, bai. Mende hauetan agertzen dena da kapitalismoa. Eta pixka bat, urrengo egunaren sekzioarekin lotuta, ez? Hasi zen garai berri bat. Eta garai horretan astrologia ez zen kabitzen. Eta, pixka bat hori Federitzik esaten duenarekin, ez? Arkitu dut, afer bat gertatu zena, Frantzian, Luis XIV kortean. Eta zen, pozoien afera. Eta zegoen, egon ziren 2000 atxilotuak eta 36 heriotza zigorrak, ez? Eta ziren astrologoak eta olako gauzak. Eta nork eraman zuen prozesu hori? Colbert. Colbert zen ministro de Hacienda. Eta izan zen Frantziako kapitalismoaren aita. Eta berak esaten zuen urrea eta zilarra zela aberriaren aberastasuna. Eta horregatik ere, eta bultzatzen zuen politikak hortik. Eta bera, ni ere, baiataiatu diodan, Frantziaren imperialismoaren aita bezala, ez? Orduan, gelditu ginen astrologiari buruz eta bere horreri buru, astrologiari gabe eta horreri gabe, baina izan zen,
kapitalismoa, burgesia, materialismoa. Inkisizioa. Inkisizioa eta olako garaiak, zenbat gauzak hil zituztela, Orduan, pues, horrek usten dut. Hor usten duzu, zergatik kenduko zuten astrologia? Bai. Eta zergatik Hurrengo egunean... Euskaldunok daukagu sorginkeriaz deitu zuten ura berpizteko edo behintzat zerbait egiteko hainbeste gogo. Hemen badago, susmatzen dugulako badago, susmoa dago jakintza interesgarrita, ez bakarrik daudela hor asko. Eta azkenean gauza, astrologia antikapitalista da, eta sorginkeria. Eta orduan, pues da, bestik ikuspuntua. Eta venga, mentira eta biluzik, eta berbena zaharra, ez? Oye, pues primera, utziko dugu horrela, hurrengo egunean argituko diguzu, zergatik kendu ziguten? Bueno, jarraituko dugu argitzen. Perfecto. 4.000 urteko bide bat ezin da argitu. Programa bakar batean. Eta... Bufoi xume batzuk, ezin dugu horrelako aspirazioa. Bakarrik gu gogoak sortzen ditugu, besterik ez. Claro, hor jartzen dugu aldetxoa, gero bakoitzak egin dezaken nahi duena. Perfecto. Ahal duena aldearekin. Ez que gainera komentatu duzu erresistentziarena, ez? Ni ikusten dut asko, baina beti ikusten dut tipoa eramaten duena, ez? Eta beti bere paperean, eta beste egunean hasi ziren astronoma batekin, oso pinta berezia eramaten duen neska bat, eta oso ongitz egiten duena. Astronoma zen? Astronoma bat, bai, edo fisika bat, ez? Bai. Eta batean ikusi nuen... Alduta? Ez, aldrebez, Broncanok bere barruko benetazko gauza bat ateratzen zuela. Ez? Ez que Broncano, Broncano beti dago bere lekua. Baina da super prozientzia tipo hau, Bai, baina hori ez nekien. Prozientzia, astronoma, kimikarekin, fisikarekin, eramaten duela, ez dakizte Newtonen epoko bat. Medalla, bai. Gu berriz prozientzia gutxi daukagu, horrelako gauzetarako. Prozientzia edo pazientzia? Prozientzia gutxi. Bueno, equipo, egin ditugu 40 minutu bat. Oso ondo, ze motza, Ja, bez. Bueno, espero dut ikuslei ere... Motza egitea. Harina, fresko harina, ez? Guretzako bada, bai, ez? Perfecto, bai. Pues nahi ikusleko maitia. Hori da, bota izuegu hemen... Gure Maria. Geneukan guztia. Esaten digute, ara, zoazi? Esan nahi duzuna, tontakeriak mesedez, eta gero lanoko dizue. Hala izan da? Eta hala kontatu dizuegu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.